Ontxe bertan etorriko da, Kimetz gure gana jolasa egin. Aupa, Kimetz! Aixo nire kalasker maitea. Aixo, Paula. Kaixo. Zer modu zabete? Jolasteko prestegia zen. Bai, asko gustatzen zait hori entzutea, ze gainera gaur argi eta garbi utzi duzu, bikien arteko konexioa haundia dela. Bai. Gure ere bai, Ikusi beharko da. Zuetako batek begiak estalita izango ditu, eta besteak ez. Estali gabe dituena jaurtitzailea izango da, eta estalita dituena hartzailea. Bale. Beraz, hartzaileak edalontzi hutsarekin, jaurtitzaileak botatzen dion pilota hartu beharko du. Vale? Super. Ok. Ados? Gu horretan zuna gea, Prest zabete? Gu beti. Super prest. Zuek? Always. Ba, etxean ere prest baldin bazabete, goazen jolasarekin. Orain naiz Daredevil. 3, 2, 1, goazen! Entzune, aritz bota begira. Botak no joten duen. Ai, ez zara urruti bili, A ver, itxek, zuk esan ez dazu, 3, 2, 1. Venga, 3, 2, 1, ja. Venga. Venga, ane, boten fuerteagoa. Ui, kasi. Hor egin behar zarete. Ba, ane, emon eskue. Denbora aurrera doa eta irabazen. Konektatuta. Zue bat ere sartzen gaur. Ez dago gehiago? Amaitu dira. Joder. Ni badakit bizitza errealean konexio polita duzuela, baina jolasteko gaurkoan ez duzu izan. Sentitzen dut. 3, 2, 1, goazen! Aitana ezin gora kakasetera ina. Vale. Kakasetera ina. Etera Ez guaziala. dut ezer ulertu, baina, bueno, oso ondo hasi zarete. Aitana, gogoratu behar duzu, zuk hartu behar duzula pelota, bai? Venga, energia pixka gehiago, Aitana, eman gogor basoari. Ondo hasi zarete, baina zuen konexioak galtzen ari da, Gehiago mugitu behar du, zu trampak egiten ari zarete, Venga, Aitana, mugitu egin behar duzu basoa. Bikien konexioa ez dela guztiz denetakoa, Aitana. Aitana, gogoan garri behar dizkiozu, Aitana. Azkena, a ver. Hombre, meste mugitzen. Venga, azkenengo pelota Itxabin musu emango diot, bai? Ea sorte ematen dizuen. Venga, bai. Haupa, Venga, Aitana, energia, Iepa! Ona, bueno, txalo zaparra da, ba. Hori da. Beraz, urrengo astera arte, musu radio bat espero ondo pasatu zuela. Agur! Xuaio!